Eraretzen zaidan ba, oin eri santua, tabelarrira kontatu zuzenen kantua. Nik ondo entzuten badet gaur bere kontua, ondo aprobetxatua izango daba momentua. Bertxolari honen aide hartzaio bozkan, hemendik egingo dut nik laster bai ospa. Bertxoa kantauko dut gaurkon ozta-ozta, lasai kantatutzean hortxe dago kosa. Gaurko larun batean ez da bertso greba, eta gaztelekua goraino bete da. 9 bertsolai hementxe atera, posteko agu denok daukagun jarrera. Epai maiai bidali, nizkion bigutun, puntuak gaur ez jarri, hemen txeal tuntun. Antxe jaso zen duen nere ultimatun, gaur lasatarra dira hemen txetxapeldun. Tralai, laralai, laralai, hemen txetxapeldun. Finalen kantatzean aukera mardulan, txistuk hasi etzaitpa hemen farandulan. Badakigu urtero horrela dugulan, saiatu arren ezin aurkitu brujulan. Ligoteo kontuan ondo naute ezi, guapo, guapo natorni, begira ze sexy. Ligoteon badetnik doai bat berezi, neska bat ere etzait joaten iesi. Jauntxo ugari, egun eta gau, dabil txikizio kerian. Tren bat aitzaki, hartuta gogor, gure baiara erdian. Etorkizuna margotu dute, abiadura handian. Etorkizunik gelditzen bada, beltza izango da agian. Martxoa jada igaro zaigu, ondo ez dakigu zertan. Orain guztiok bertxotan gabiltz, gazteleku barrunketan. Inork ez daki zer pasako den urrengo hilabetetan.
bertsoa mantendu nahiko genuke luze benetan. Atxun daukagu ekilibrista, eta ez nola nahikoa. Azkarate da txisterarekin, benetan bai magikoa. Zer ote dugu txapelketau, bertsoa edo zirkoa. Baina ziurreon gaurko gabonta, ez dela ez, baina gaurkoa. Gure funtzio txukun honetan, txukuna da bai gaurkoa.